Lizardi elkartearen historia laburra kontatzeko, esan beharra dago, Lizardi elkartea sortu zela ikastola sortzeko Tolosan. Horretarako elkartu ziren hemen adin desberdinetako jendeak, eta babes legala behartzuen ikastola sortu zuen. 1900 eta 1967an. Eta berea izan den helburua beti izan da, euskeraren erabilerari indarra ematea. 5 ekitaldi nagusi daude. Lehenengoa berriena edo desberdinena edo poesia emanaldia izango da. Irailaren 26an, asteartea, arratsaldeko 7:00 topiken izango da. Pixka batek erronka izan zen nola enfokatu eta, bueno, ni garbi neukan interdisciplinarra izan behar zula kontuak. Ordu batzuk eta bestekin hitzein da, astearteako aurkeztu deun edo prestatzen ari gehan historia bide horretatik joangoa, ez? Nik uste erakargarri ez daitekela bai poesia maite dudantzat, bai euskal gintzako jendeantzat, baina baita ere, profanoan jendetzat, jende gaztegontzat batez ere, askotan zailagoa izaten dela ez, erakartzea, eta publiko zabalago batentzat. Orduan hor prestatu dugun gauza ez da izango historia oso luze bat. Tartekatuko da bai musika, hitza eta antzerkia. Bertan izango gea Elene Arandia kantuan, ni pianoakin. Bertako 3 idazle, baino ez bertako adienak, bata da Carlos, bai etxekoa da, Carlos Dinazasoro, Jone Gorostarzu dela Berasteiko idazle gazte bat, eta gero Igor Estankona, beha Tolosara etorrezal, Tolosan bizia, baina beha berez arteako idazle eta kritikari ezaguna da. Esango nuke gehien bat bion arten prestatu deula, nik idea bota, eta beak pixkat gauzatu zuen ja gioia, eta tarten sartu gendu aktore bat. Aktoreare ez da Tolosarra, baina Tolosan bizia, Kepa Errasti. Ostiralian, hemen bertan, irailaren 29an eta atxaldeko 7:00 elkartean, liburuaren eta bideoaren aurkezpenak egingo dira. Eta gure historia ezagutzera emateko edo idatzi dan liburu hori bazkideen artean banatuko da. Bideo bat ere egiten nahi dira, eta hori ere egun hortan nahi dugu jendeari emanez. Egun importantena edo egun herrikoiena edo egun irailak 30an izango da, larun batean, Lizardi eguna deitu den eguna izango da. Egun horretan Tolosako bandateako da, Tolosa kantariateako da, Tolosa kantarikoek Lizardiren abesti batzuk abestuko dituzte, gu beraiekin eta Udaberriko fanfarrearekin kale jiran ibiliko gea, eguardi partean, gero bazkalduko deu Berdura plazan, bazkalduta gero omenaldi txiki bat egingo da, bazkide zaharrei, arratsaldean karaokea egingo da, kantua, berriro kale jira, berriro afaria, Urriaren 10an bata, mai ingurua da, kulturetxean, 7:30 eta da 1960 eta 1970 urteetako giro sozial, politiko eta kulturalaz. Moderatzailea Martxelo Otamendi izango da. Eta beste mai inguru bat, azaroaren 15an izango da, asteazkena. Eta hori izango da euskal literatura 21. mendean, baita ere 7:30, eta hor moderatzailea Arantxa Iturbe izango da.